Aurrera Agustin, aurrera Jose Ramon. Bigarren Agustin, bigarren Jose Ramon. Hiru Jose Ramon, hiru Agustin. Lau, eta lau ere bai. 5:23 segundu, 5:23 segundu, segundo bateren aldea. Saio politia eskegi dute. Hasiera honetan, bizi-bizi dira. 1 kilo gogolari. 21 segundu azpitik, bada zerbait. Bi aiarrak. Eta ez dut ateratzen nondik, hauek egun erdia osotakoan berriro txandalduko zaie. Barrenak nahi dira erdilanak amaitzea. Bukatu ditu bihurrik, hor da Jose Ramon. Segunduren aldea mantentzen da, ez dago hemen, ez da gora jun. Paretxu aizkolariak. Eta hau da sensoi hau, eguneko golarekin. Biak alabiak, sasoi bikainean. Hiru segundoren aldea, arean da fokua. Aurreneko agurra botatzea bi eskolariak, bietatik gora aurreratzen den. Bi arrekosatzaileak erne hor zai, dagoeneko bi saio egin dituzte. Pausa buelta hartu, azkar dadin muteko harra. Bera izango dugu aurrena. Buelta hartuta Ernesto ere. Bota dut Ausko. 78, hauka guzti. Bat Agustikek. Bi. Hiru. Lau.